Don, kikilikon, saltzatika, tortolika, de buluzon. Aitona martxelon, amona martxelon. Kaixo! Beste guzue kaixo esan nahi ala, ha? Kaixo! Ziur zuek denok harrituta zaudetela. Gaur aurrak ez daudelako gurekin. Noski Euskal Herriko aurrak etortzen dira, normalean, baina gaur Aitonak eta Amonak etorri nahi izan dute, ezta? Bai. Hemen gehien bat Lekeitioko jubilatu etxekoak etorri zaizkigu eta Donostiako batzu ere, bai? Eta Lesakako lagun batzu ere etorri zaizkigu. Eta zerbaitzen zaizkizue nire binobila hauek. Baina, keja bat badut, Keja bat badut. Ez txirri ez da txiribiton ere ez dira gertu. Gezurra dirudi. Nik uste jende jator guztionek errespeto eta begirune gehiago behar duela, Eskubiderik ez dago, ez dala? Bai, ez. Eskubiderik ez dago. Hori errespeto falta, kontxo. Txiribiton badatu. Berandu txiribiton, kontxo. Ara, gure lagun guzti hauek hemen zai. Zeo zein behar diagu, jolastu gaitezen. Eixo du jolastu nahi. Bai, potoloago dudarik gabe. Olentzero ematen duk. Olentzero! Xe? Gaixorik alago. Bai? Gaixo? Etxoin pixka bat. Etxoin! Nire traste ustia. Etxoin. Probatuko diat. A ver. Joan, txoin. Ea, tripatzar hortan. Basekia zer duen gure txiribitone! Aurdunago! Aurdun! Eroa? Ez! Naiz eta aita eroa izan, semea sano jaio liteke. Alprojatxo! Zein poza hundia. Horrela, lau pailazo izango gaituk. Txirri, mirri, txiribiton eta potxolin. Bai. Kontu xe, ondo xeindu behar duke? Baietz. Por cierto, antojurik ez aldaukak. Antiojuak ez! Antojuak! Txaldakik zerrian antojuak. Xor, zuek denok badakizuela zerdian antojuak. Usten, esate baterako zertxo bait berezia jateko gogua, irrikia. Xer. Barbantzu bokadilloak? Baina. Barbantzu bokadilloak. Nola ditxegi? Ekarriko diandik. Itxoin pixka bat. Kaixo! Motel! Txiribiton! Nondik atera duk tripazar hori? Azken egunotan
Ondo jarria izan jan, ez? Zer dela eta? Nahiko lan izango dukala ere? Mirri! Bai pixu ederra duela, honek. Baina nonti dakark zehaskau, zertarako behar du zehaskau? Jori, moñoño! Kontuz, patxorik ardu gabe, lasai eta tamainan jan, Baina Mirri, jakin aldaiteke zertarako duan zehaskau. Hau, ez aldaki. Ez dakit. Ez alduk azkeneko berria entzun, teleberrin. Ez diate zer entzun, Mirri. Eta gazetak ere jarri dik. Ea, zer dio gazetak? Txiribito naurdun dagoela, konto? Etxolaz konturatu, begira. Txiribito! Txiribito naurdun, tira, Bai, Mirri. gauna. Ez adit txatxua izan. Gizonezkoak ezin ditezke aurdun egon, Mirri. Andrak bakarrik egoten dituk aurdun. Ta txiribiton dagoneko gizona du. Kontxo. Eta orduan tripatzarrau zer? Tripazarrau, noski, bokadilloak jan eta jan eta jan. Alaxe jarri du. Antojuadik. Bokadilloa jateko antojua. Ez dituk antojuak. Badakin nik zer behar duen txiribitonek zera. Hau behar bezala jartzeko. Katzak bokadilloa. Tom, Mirri, bai. ator nirekin, potxolo. Atxo, ator. Lua, lua, la estana. Entzaiatzen ari naiz. Lua, lua, kiuna. Ez du balorik egin nahi bokailuak, Bueno, harinduko diogu pixkat pixua, ea hobeago egiten duen. Da hori. Lua, lua, la estana. Lua, lua, bocadilloa. Opelas, zatopek ematen duzu, Jontxo! Ez aldo txiribiton ikusten. Gaixua zein du, mariatu. Mariatu ez. Ez ziren antojuak zituena ez. Honek aldaki ze behar zuen, futin behar zuen, nahiko futin eta nahiko zera ariketa egin. Behar bezala plakatzeko. Izan zegoen aurdun. Noski ez zegoela aurdun, Mirri. Ai, zain pena ondila, ez zegoela hogarren pailazorik izango. Tira, ez eitxatxue izan. Eta, xen egingo dut nik neure zehaska politonekin. Zehaskarekin? Aprobetxatu inbiarra dago? Bai, baina... Txakurra jartzeko. Txakurtxo bat? Eta emango aldi guztu guretzat. Mil esker! Eskerrik asko! Ondo, kontuz, Bai. Egin atsegina diren legekioko hauek. Bili, bambala, xendalo, akerra Frantzian balego, akerra xoindu, iriak dantza, hartzak tambolina jo. Hemen ditugu, Xeni eta Pantxi Saizar. Lezotarrak. Lezotarrak eta jatorra gainera. Esai dezue, lehengo lezo eta oraingo lezo ez dira lezo berak, ez da? Ez da inondik gaina. Baina zein da lezo bea, oraingoa edo lehengoa? Netzako orain ikena irienak. Netzako lengua. Zuretzako lehengoa, ja, esplika ez dugu. Zuretzako zergatik lehengoa? Zergatik tranquilegua zen, eta errastasunean bizi ginen, lasai bizi ginen. Oai, birila diela, trena dela, ez dakiz zer dela, bakiz zer dela, ezin zinezke segurantziak nibili. Nion nik gaztien itzanean, lezoko bazerritik,
antxoko muilean, oinez etortzen ginen ezerren bildurria de. Lasai, tranquil, bazkaria atxaian aiai ekartzea. Eta gaur, zein etortzen da horla. Dena korrika eta presaka bizidia, eta denbora ezin aliatu zaite ezertako. Eta hori alda bizitzia. Baina, xenik zera dio, xenik etorkizuneko Andre badela, ikusten da. Gaztetasuna badula beregan. Nik igual pasat gaztetasuna hone bezala. Nik hainbat urtian ez. Oinek aine urtian ez. Bino, pues errentean lan haitxe nuen, eta errentean etxako leso bezala zen, o beto baindikan. Bino jende gutxi bizi ginen lehizon, eta komodidadeik etxe hon, gutxi oso, oinez ibili behar genuen toki guzita, eta oain jartzen nahi dira ondo, ne guztua, oain ni hilkonaz, sarranaz, eta hilkonaz ez dut ikusiko. Pero nik ikusiko dutu jaizkibelko mendillo ikusiko harri-harria. Ikusten dut harri-harria. Beraz, zure ustez, hobeagotzera doa, eta ederra jarriko da. Jaizkibelko mendillak asko balorea ondila duen gauza da. Bai. Pero onditakua. Gipuzkoan illa ondilena. Eta hori zabalduko dute, ingoitute barko ondilak, transatlantikoa, den bat. Nitxikian itzala, Ameriketatik osabaneriak etorren ziren pasaida. Eta kendu zioten abek. Baina oain ingouti galantagua, eta ondilagua. Eta hori ona da, noski. Netzako bai. Nilko nazbinon, nik utzitzekuten antzako bai. Hori izango dute. Beno, zuek biak aizpak zerate, zuek aizpak zerate, baina Pantxi Lezon eta Gipuzkoan, egon da beti lanean bati bat, eta... Bueno, errentean lan egin, mezortzi urtean. Baina, Xeni berri zibili zaigu, nik zer dakit, munduan zea, non ibilia zera, Xeni? Nik 14 urte inituen lanian 8 urte, honekin duen fabrikan bertan. Eta nik usten genuen, 8 urte pasan itxuruen, jarri zuten 10 sentimo. Izango genitula sartzen ginean erretirua, 10 sentimo. Eta nik esaten nuen 10 sentimo joko dia, eta hillo dia. Horriban etorri nizan Donostira nibizitzea. 75 años, badaude Donostia mizina zela. Eta gero hani izautu nun beste mundua. Beste jendia eta beste. Donosti zen harri-harria. Ez da konparatzeko Madri, eta nik ikusitu ziudadea hondiak, nioetzen konparatzeko Donostia. Madri txikila gehatu zen honen bazterrian. Eta gero tortzen zen jendea hondia. Jendeak etortzen ziren ala espainolak, ala estrangeruak. Eta jekillo zuten hau. Tin genuen hau era una taza de té. Una taza de plata, zen Donostia. Ala zioten Donostiari, bai? Oain ondatu dute dena. Oain ez daka lehengo antzike. Sartu da beste jendia eta ondatu da dena. Eta niko ipen handia. Noski. Eta zuen ustez nork izan du bizitza politagoa? Zeuk hemen egon zeranez edo zeuk kanpoan ibili zarenez? Nik kanpoan enaz asko ibili. Ez? Baina niri esan didaten ez, erregearekin eta ibili hemen zinean lanean. Donostiara etortzen zen. Bai. Eta gure etxea etortzen zen, ina ontokera etortzen zen. Era alemana zen itxi hori, aleman austriako zeran nausiak, eta area etortzen zen, ama austriakoa zuen erregin izarra. Austriakoa zen. Eta zerbitu mentzuen, Andre Xarbatek anguak, eta gero beti ama erreginarrek hori izan zuen oso, itxi hori famatu izan zuen, eta hilo zuen gora. Torretortzen ziren, Espainiko aberitzit denenak, kondiak eta markesak eta hori jet denak, behatzi urte nitunik, eskondu bitarte. Eta geho estrangeruak etortzen ziren, por ejemplo, baina esango esut, oain primaveran gaude, eta udara pasatzen zuten. Eta uda eskenian etortzen ziren, Parisko, Jesús, todos los, no, de los bancos. Bai, bankukoak eta bai. Todos extranjeros Norteamerika. Etortzen ziren eta pasatzen zuten hemen Gipuzkoan da Hondarrabilan asko, eta Zarautzen bai asko, Marquez, eta konde asko zion. Eta gero joaten ziren Londresa. Eta Londreztik joaten ziren Parisa. Ederki bizi ziren. Parisik gero joaten ziren Benerrieta. Aizue, hemen garen ez, zuek biok kantatxo bat egingo diguzu, ez da? Bai, ze kantatu behar dugu. Ze kantatuko diguzu. Zalda zarrenei asturen txizkit. Lezotarra zeraten ez, gertuko kantatxo bat badago Donostiako Irudamatxo errenterian. Nik kantatuko dugu. Kantatuko duzu hori? Bai, kantatuko dugu. Ea, hasi. A ver. Ea biok, nahi duzu gabe? Bai, musika gabe, zuen ahotsa nahiko musika da. Nahi asturen txait asko, Donostiako Irudamatxo errenterian dendari,
Jostenta plantxan bakite bainan, ardu edaten hobeki, eta krisketin krasketin arroza grabelin, ardu edaten hobeki. Zoragarri! Ea, Mirri, zenbat pustarri ematen... Amabos pustarri! Tira! Oain gizonantzake bada, gero? Baina gero xeago egingo dugu. Zuek ona, nigana konfesatzera etorri zeraten nola bait. Baina badira beste batzuk beste lekutara joaten direna konfesatzera. ¡Ay, María Purísima! ¡Sin pecado concebida, María Santísima! Barkatu behizain, pero horrek donde siderio. Errekarto txineko Martxelina naiz. Melitona naiz, hemen ator zeharo xututa. Badakit, pero horrek esana. Joan den egunean, ez gehiago etortzeko luzaroan ona. Baina beharrezkoa izan dut etortzea. Donde siderio. Eserrieta egin, favor, eserrieta egin. Ez dut beste biderik izan. Etortzeko beste biderik etzai geratu. Ez dakiela, donde siderio. Zer egin didan oraingoan. Neure koina eta maltzur melitona horrek. Ziur nago. Berorrek ezin asma dezakeela. Neure koina eta zuetzer Martzelina horrek zer egin didan honetan. Ziur. Akordatuko da berorri donde siderio nola esan nion nik. Nik etxeko galtzontzilloa garbitutakoa nola gustatzen zaitan sokaren erdien zintzilik jartzea. Guztiak jakin eta ikus dezaten donde siderio zein garbiak garen gure etxean. Badaki onde siderio gure gizonari kafea gustatzen zaiola beltza eta horrexegatik arrazoi bakoitzeko bi karga kafe botatzen dudala heltzean, ezta? Eta esango diot donde siderio melitona horrek zer egin didan. Txoko-txokoan utzi ditu nire galtzontzilloak. Eta ez da hori okerrena. Paretaren ondoan jartzeagatik. Erabat zikinduta utzi ditu. Eta batez ere nire senarraren galtzontzilloak azpikaldean kolore marroi susmagarri bat gelditu zaie. Honetan, bai, beltza atera zaigula kafea. Baldaki berorrek zirgatik, Martzelina de Abruren lehen guxu horrek, alkitrana bota duelako heltzean, libraterdi. Gure komuneko konketan olako edatu den, senarrak kakaitea guan denean, desestre dena beltza asfaltatuta. Baina donde siderio, nik ere eskarmentu eman diot besteari, Bere sinarraren kafean alkitrana bota diot. Eta orain, dioten ez udaletxekoak bere atzetik omen dabiltz kontratua egin nahian. Puzkarrak botata, herriko bide eta bidezka guztiak asfaltatu ditzan. Donde siderio? Este jala pentsan iziria sartu ez diodanek, Bai, sartu egin diote. Bere senarraren kaltzontzilloetan zintzilik dituen kaltzontzillo garbitxukun horietan, ukuiluko gorotz pare bat hartu eta antxe garri izgiot. Eta haietatik zintzilik txartel bat. Etxe honetan gizona altsuak daude, Martzelinari galde. Orain donde siderio penitentziaren bila etorri naiz. Baina meserez donde siderio espezaitz jarri joan den astekoa bezala, Ez dikotez, zazpierresario eta 3 novela nahi, meserez. Onde siderio orain benetan damututa nago. Martzelinak beste bat egiten ez didan bitartean behintzat. Eta penitentzia amititzeko prest. Laburra baldin bada behintzat aitaren bat edo.
Manuen deiza leketxotik dator, baina zuetzera leketxo, horra? Ez, ni herribikue, elantxoben jaio, elantxoben eskondu, eta beti izenez ni herri maitxie, baina egon erizotzako zigorra emondoztien Frankon denporan, kartzelan, herri guztiziek elantxobek eiban eskatu nire zera, hori komutazioa. Horretz, nik maitxe dut. Baina, lekitzon lortu dut neura meza. Lortu dut, hemen dizuen lagun guztiziek, eta hemen bai, eso adizkidetasune, da betxe maitxasune, neure biarran egin kontu, biarrak ez denak emoteko, zer gehiago, bateri injarra gehiago, norberak etxeko, aldeun aleginak etxeko, motiuk motun doztia. Noski. Manu, barkatu, zu zera bati bat gaur deboluzena etorri zera eta gauza bikain bat azaldu behar dizkigu, zure poemak. Zuk poema pilo bat dituzuen. Noiz hasi zinen poema hauek idazten, Manu? Ni poemak neure mastiri egiten otzan. Beha gero legitzon azine izitzen, bai zerari, zarrari, precisamente zarrari asko, eta herri guztizeri. Hau nire bizitzen zera deu. Zure bizitzaren laburpen bat, historize, dena poematan, ez da? Ez, hau da historize. Hau prosa hutsa da. Prosa hutsa, hau poematez, ni sekuestran endunetik, hemen da zone poematiz, egunde iruro eta amabost, zetiz, eginekuek, neure sekuestruek gero kartzelatan da gero komutazio, eta horrek bertzutan hor deuen zati bat. Gero gehiago da, hemen dauze, gero indotezen zirak, hemen gaztintzat, daneta ikuteu. Por nuestro segundo hogar, hau da, erderazko, eta gero dekotaz hemen euskerazko, bai. Euskerazko da, Legitxori bai, horbe. Aizu, Manu, zuk, poeta zaren ez, poesia batzuk irakurri behar dizkiguzu. Ze irakurri behar diguzu lehen da bizi? Lehenengo uste dut, jake Legitxotik gato zen, gure haunxe poema txikitsu bete indiot, telebistantzat. Euskal telebistari. Euskal telebistantzat. Euskal telebistari. Eskerrak eman behar dugu Euskal telebistako guztiari. Honelako alaitasuna behar dugu, posa emoten dauzkulako dan hori. Zarrak eta gazteak postuten egiten gara alaitasuna ikusten dugunean, baina heldu eskero sartzara, atsegina sartzen da gure bihotzian. Hemen gatoz gu lekeitiotik zuen artera Euskal Telebistara. Gure herriaren ohitura zarrakin posa ekarteko zuen bihotzera. Entzungo dozue kantu eta soinu zarrak eta bihotzetik urtendeko olerkiak. Igaroteko arratzalde alai bat, danok batera anaitasunean. Eskerrak barriro Euskal Telebistari, gaurko arratzalde alaia gaitik. Gogoan eukiko zaitue handik, Lekeitioko herri aldetik. Eta urrena esango diguzu. Urrena da, zera, ninez, presidenti jubilauena. Bai. Nire alegin guztizetiz, jubilau guztizek, zar guztizek, aldan posa gehien egutzi. Baina, gure dut beti euren personalidadi bardin manteniteko euren bizi guztizek. Barkatu, Manu, nik usten dut luze xamarra dela, beraz, bido hiru eskatuko nizkizuke. Hauxe, nahi dituzuna? Ezke, danabarik ez teko zerik razirik, gu bera jubilatuak, eta bizitziak daukan gora beragaitik, heldu gera sartzara. Eta beragaz batera etorri da marginazioa. Ez dut uste ondo dagonik, nagusiak bastartutia bizitzako zerreginetatik. Bizitzako zerreginetatik albora jaurtitzea. Indarrak utzizu dira, baina burua dago argia. Gazteak dauka indarrak, baita bizkotasuna, baina zarra daukagu esperientzia eto jakituria, biziak emon dauzkuna ezin erosi leitekena. Gura dugu zuen laguntasuna,
gure azkenengo urtetan. Lehen egin genduan aleginak, zue behar izena beteteko, eta hemen guduzan indarrak zuentzat mundu berri bat lortzeko. Orain gura genduke egotia, nasai, eta toki alai batean, bakean, adiskidetartean, bata bestean artean, alkartasunian, bakotxa bere nortasunian. Bardin gura duke eta hau da oinarria. Gu ez bastartutia, bizitzako zerreginetatik, eta esumilatzea gure hartu emonetan. Olain jokatuten badozue, eukiko dozue bihotzian, poza eta atzegin handia, eta zuen umentzat jarraibide handi bat, eta ganera gure eskerrak. Bestela, bastartuten badozue, bizitzan hirugarren adinekoak, iraundu egingo dozue zartazasuna, baina egia behar esan deutzute, zikindu egingo dozue ura, gero zeuek edan behar dozuena. Zoragarri. Benetan pena merezi zuen. Ea zenbat puxtarri, Mirri? 15 puxtarri berri bere! 15 puxtarri. Urrena, Jose Juaristi datorkigu. Jose Juaristi ere lekeitxoko gizona. Kaixo, Jose. Jose Juaristi, zure lekeitxorra, ez da? Lekeitxon dauna. Dauna. Jose Juaristi ez da hitz askotako gizona, baina berak badu arte konkretu bat. Berak filarmonika jotzen du eta zoragarri gainera. Bai, lehen handize, baina ontsa txikitza. Oin txikixa. Lehen handize zine badion. Noski, baina hau erosoa guadara emateko, ez da? Hau erosoa. Noski. Baina asko bastiun. Bai? Bai. Hala ere ni badakit haundia, naiz haundia, nahi txikia biak arte haundiaekin eta ondo jotzen dituzula. Eta gaurkoan afroba oin berdi Lehen handize, lehen baina ontsa txarra. Txarra? Tira, hori orain ikusiko dute ikusleek. Oso ondo, Jose. Ea, zenbat puxtarri eskaintzen dizkizuten zure lagunek. Ea, Mirri, zenbat dira? Eta puxtarri, a ber, eskizkio, a ber, txo. Zenbat? 15 berri ere, 15 puxtarri. Jose Juaristirentzat. Beno, Jose, eta zu musikarekin abiatu zarenez, orain musika bat izango dugu. Ez dira zuek bezain zarrak izango. Lesakako famili bat da. Altzugarai lekuona familia, eta bai aitak, bai seme alabak, guztiak musika eta dantza egiten dute.
Bixente Barandieran. Nongo azera, Bixente? Ni Isasondon sortuen naiz. Baina oain Paris eta Londresen tarten Donostiko altzan bizi naiz. Esplikatu idazu Paris eta Londres arteko hori, Bai. fantasesua gizona. Gu toki berezin bizigea. Bai, ala bada. Alde batetik Paris, da bestetik Londres. Eta nola da hori? Alaxe jarrita dauzke benizenak, eta altzan herri handi bada, badau Plazentzi, eta bada ere beste olako izen handi dituenak, eta nik gauzon dauzket Paris eta Londres. Izen handiko tokin bizina, nik izen koskorra baina. Gure Bixente. Beno, esan didate, zuzerela, altzako txiste kontatzailerik onenetako bat, egia haute. Bai, batzuk ekarri dut, eta Bota, nik buru nibiltze dut asko, Bai. eta gaur denak ezin kabitu, eta paperia milduta ekarri dut batzuk. Tira ba, hoi da sistema erra. Paperia milduta dauzket batzuk. Ea, zer dion papertxonek, ea. Paperak onela dio. Gizon batik galdetu zuen, zuk ezautzen aldezu, oilua zaharra gaztea dan. Eta bai, ezautzen dut. Nundik ezautzen zu, eta hortzetan. Hortzetan, oilua ez hortzik eta, oilua ez baino nipai. Bi ero juntatu ziren Santa Eran, da batek esaten du, nik diru aurreatzen dedanean, moto bat erosi behar dut. Eta bestek esaten dio, nik behia erosiko epa. Behia, ez aiz erkibiliko, biren korritu behar dan garaian, iokerrago hilua ez moto josneak entzen hasita. Semeak aitari esaten dio, aita, nik tambor bat erosi behar dut. Aitak esaten dio, motaila ez dio burutuko, ire tamborra egin da. Ez, zu lauza deonean magarri jokoet. Bi mutiko korrik eta presaka jundio sendagilaren gana, eta apuratuta ikusita, apuru gehiena zeukena galdetu ometzion medikuke. Ze pasatzen zaizu eta kanika bat tragatu dut. Eta zuk, nik ez errez, kanikan ere data. Jatetxe batea juntzan bat, merke janai. Galdetu zion, bazkaria ematen da zue, 500 pesetan. Afaria, da, 300. Itxileioak, afaldu inber dugu. Apuratuta emakume bat juntzaio, medikoari eta esaten dio, aizu, da, zer data, gure gizona lotan hau zabalik egoteko kostumbrea du, eta sagu etragatu du, lotan dagoela. Da, emaiuzu aldan azkarnakatu bat, aragarrapatuko dio. Hoxe, ui, Bixente, zu txiste kontatzaile hona zerala ez dago, ezin daukatu. Baina hortaz gainera bertsolaria omentzera. Bai, Ona gainera. Tarte gaitzen naiz. Ibilia zera, nonbait, txapelketatan ta. Bai. Bueno, gaur Txapketa, zoze hartu naiz gainatzen. froga bezala bota behar dizigu zuzea bertso pare bat bainipin. Pare bat, bai. Tia ba. Bai, bat erresa da. Tira ba. Txirrita mirri eta pelipiton, gugera beren launtzaile, Bizkaitan apar Gipuzkoatik bildu gera hemen saile. Guztiok alkar hartzen badegu, festa jartzen ez da zaile. Nahiago nuke entzule da nahi Augustauko balitzaie. Gaur guretzako festa eder bat, hemen digute hieratu. Gu aldegunik egin gabe, ezin ginezke geratu. Lagunari poze matea, nola zaigun bururatu. Denan gainetik Euskal Telebista nahi genduke goratu. Beran, Bixente, ea mirri, zenbat puxtarri? Banik uste 15 emango izkiotela. 15 puxtarri, beraz.
Eta hemen datorkigu Lekeitiotik. Lekeitioko Andrarik ederrenetako bat. Ez alda egia. Juli Atxabal. Kaixo, Juli. Andra ederra benetan. Zer egiten duzu hain guapa izateko? Ustela, Andra ederra ustela barrutik. Hori esamesak besterik ez dira. Gainera, zu gaur egin behar dizkiguzun gauzak benetan ederrak izango dira, bitxiak. Zuri ofizioz, hainbat urtetan arrantzaleak esnatzen ibili zara. Baina esnatzea lan garratza da. Ni despertadoreak esnatzen egunero eta gustora mango nioke. Ez dut uste Lekeition inork onelako sentimendurik izan duenik zurekin. Zergatik? Goxo esnatzen zenituen? Bai, goxoko laurak, goxik irurak, bostak. Egi guztu froga bat. Ea nola egiten zenuen? Bai. Marinelari itxasorako, mesientzuteko, jai bilartian, azte bilartian jaizea, deiku berrizaten jaken, aterikate, danari onori oituri hori kenduta dago, baina lehen, xatezan, deikekuak, llamadora zerdera. Da, jute zirian aterikate deikuten. Da, deikute dutzen. Euren izinaki. Juan Cruz! Gora jangoikuaren izenia mesientzuteko! Asentzio! Gora jangoikuaren izenia mesientzuteko! Jose Luis! Gora jangoikuaren izenia mesientzuteko! Daltzate zirian danak, harinaringo, otzarak itximoilan, da jute zirian mesetara. Gero mesientzun da, itxasora. Ona biztuko kanta bat? Ze kanta izango dori? Zeineruena. Zeineruna? Zeineruak etxeban, itxasorati bazan, itxasoraterik ez pauan, denfora zantarragaz, bazarrastaria. Itxasorati bazan, badaikute ban, Josinazio, itxasorako. Da honi kantakot. Zeinero gaizto lotza bagia, beti itxasorako deja, bai deja. Ogi puxka bat, lauzagar gorri, egun guztiko jakizia. Bagoiaz danok estrepezuan, bakotxa beren tostara, tostara. Andrai ederrak oian itxika, txaputxeruen kontura. Itxasotik angato zenian, arrainibarik etxera. Andra gaiztua bialtzen gaitu safari bariko gera. Ora joan da popia emon, hau da betiko kontua. Olango Andrakin ezkontzen da, nahi ez da makala tontua. Zoragarria, Juli. Bueno, beste kanta batea, ze kanta izango dago? Ni naiz emakume bat, arrain saltzailea, marinelak itxasotik dakarren guztia, naiz lebaz da nahi beziguatu sardinia, tximinoia mielgia bai eta ingiria, naiz lebaz da nahi beziguatu sardinia, tximinoia mielgia bai eta ingiria. Traula, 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 juzia, itxasorako preotzaria. Traula, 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 juzia, itxasorako preotzaria. Ez da euskatzen. Tira. Horen erropa zaldatuta? Txon bizkaten. Telebizioen markaten dozta. Bai, dana barkatu da, Joli. Zu bezalako artistarekin. Bueno, neko papelek arreberazian. Tira. Aztungo jaten. Vicente kala esan du, Sistema bera hori du. Ea, segi. Aurten honeskatilak, suerte txarra dauke,
Nobizu ezin topata dabiltza zer negatzen, topa nahi bozue, itxi melenia, eta eukiko zue suerte hobia. Topa nahi bozue, itxi melenia, eta eukiko zue suerte hobia. Cantemos auna, cantemos con sol, en este gorgorio queda un carnaval, de lo que nos trata más no hay que temer, que viva la tuna y olé. Beste bat baduzu, ja. Bai. Segi. Langrero eta pitxarra pertze batan hasi, langrero gisa jua txirrizten jauzi, baikia pitxarra barriz etxera igezi, olango parejarik etxuat ikusi, traldara, traldara, traldara. Hau doku moria, utxi alde batera euskaldun jentia. Traldara, traldara. Hau doku moria, utxi alde batera euskaldun jentia. Eta azkena? Azken hau ez da, beste bat. Beste bat dago, hobe orduan, segi. Gero dano kanta berdozu, Dira. Neu zein ikion zuten induzi, usirako prepara. Usi zeikeku prepara. Bueno, ni zein ikion ten induzi, Nahi duzunean, Juli. Bar, parrandan ibili, bar, parrandan ibili. Bi, enaiz ondo ibili, enaiz ondo ibili. Iru, kolkua bete diru. Lau, sardina makala, anteron txamarrotia, txinkarren bibotia, are, txeke idauko, preso tximinoia, danok. Anteron txamarrotia, txinkarren bibotia, are, anteron txamarrotia, txinkarren bibotia, usi. Are, usi, eidauko, presa tximinoia. Beste Juli. Bai. Tira ba, orain azkena? Azkena. Azitalati portaleraino, bana kai esango gu, lekikio baino polikiagorik, mundu guztian ez daukagu. Azitalati portaleraino, bana kai esango gu, lekikio baino polikiagorik, mundu guztian ez daukagu. Arrantzaliak euren lanian baiatetarrak, eurenian, ipini daigun geure lekikio mundu guztien gainean. Zoragarri, ez dakit behar den ere jakitea zenbat pustarri ematen dizkete, baina mirri zenbat dira... Denak ematen dizkiote, denak! Tira ba, askok pentsatuko dute gaur aurtxoak ez ditugula gure saio honetan, baina bai badugu beinipen aurtxo bat. Tira, neska, utzion, zehazka astintzeari, honezkero aurrak lo hartu din. Enofio, badakin nola jartzen den batzutan, enofio. Temoso utza delako. Eta errua, dena irea. Kapritxo guztiak ematen dizkionta.
Etza sinplekeriarik esan, kontxo. Aur guztiak porte berekoak ditu. Gure kutxu politxe eder, moñoño ederra. Moñoño ederra, ne kutxuna. Ikusten zein lortu duen, ikusten, negar esestea, hori zein lortu du. Kontxolo! Bakatu, moñoño, bakatu politxa neria, nere izarra. Nola nere izarra, gure izarra. Tira. Esaldi bat besterik ez duan, neska. Bai, esaldi bat, esakera bat. Gizonezkoak denak berdina zarete. Zuek azia utzi eta besterik ez. Guk horria, behatzi hilabetetan sabelian eman, erdibitu eta gero koskortzen dien artean guk zein behar ere. Aizan. Eta nork mantendu zaituzte zuen bio. Nork ekarri ditu xoxak etxe honetara. Gure herrigo bertotxok bat ere jan ezpalu bezala. Tira, Faustina. Egia diok, apetito ederreko atxela zaigu gure herrigo bertotxo. Akordatzen alaiz, jaio zen egun berean. Txitia hartzera ekarri zutenean. Txitia heldu, eta kasin begiak eta dira surrupatu itentzidak. Eta Faustinatxo, eta medikuen aginduz, kilo erdiko txuletak patata frejituekin emateko esan zigutenean. Eta goxaltzeko, bere biarrautze prejituak urdai espikorekin etzian inoiz barkatzen. Bai, Faustina, bai. Jate kontutan oso azkarra atera zaigu herrigo berdotxo. Lastima, baina oraindik txipitxapa ibiltzen ez du oraindik ikasi. Eta zertarako nahidik ibiltzen jakin? Zertarako behardik ibiltzen jakin? Egun hori iztun bat ere beharrezkoa. Kontxo, gain beste traste elektroniko eta olako automobiliak eta gauza daudela. Zertarako ikasi behardik ibiltzen? Beste bat ere beharrezkoa ibiltzen jakin diegun. Gainera orain gasolina merkeagotzen hasia dela eta ez zeok ibiltzen ikasi beharrik. Aunque sea, kirol bezala, pizkatik hasiko balu, ongi letorkioke. Chica, el saber no ocupa lugar. Gezurrutza! Nere kontatu zidak, Don Liborio maisuaren emaztiak Nikolasak kontatu zidak, nola, Don Liboriok beti izaten duen bere jakituria guztia liburuetan dagoela. Eta berak ez txekik zerekin hain liburu pilo audiarekin. Ez txekin usartu liburuak, gezurra. Eta gainera ikasin behar dira bakarrik jakin beharreko kontuak. Ez gehiago, bestela pekatura eramaten dik. Pekatu gorrira. Ikzer nahi, bere osaba inizio bezalakua ateratzea, inozo galanta, tira. Aizak, Teobaldo! Nahikoa duk nire nahi inazorekin, bere nahi maitearekin sartzea, Naska inaneok, Inbidia dio, korizo, inbidia inazomri. Inbidia nik inazori? Ipotx ergel bat besterik esten hori nik inbidia? Venga, hombre. Ez duk barkatzen, aurrak gure familiaren barka guztia duelako. Gure inozenziaren antza guztia ardudik, horixe. Aur gaixoa, tira. Baina oraindik izketan ere ez dinik hasita, hitz egiten ere etxekiketan, neska. Ikasiko dik lasai, pixkanaka. Eta hori ere neurrian ikasin beharra zeo. Kotxo. Honela jarraitzen badu, ez dinga izango du inoiz eskolara joan. Ez duela ikastolara joanga? Ez. Oaindik oso gaztea du. Nik agintzen diat, 40 urteak bete aurretik, hasiko dela ikastolara joaten. Oaindik asuak 37 bestirik ez dik kumplitu. Kasua. Potxotxito neria. Noski. Gainera, beste gauza bat batzeok, Lehenbizik kaka eta txista eskatzen ikasi behardik. Bestela maisuak eta maistrak ez dizkitek aurrak onartzen. Ikasi behardik eskatzen. A propósito,
Ez aldun somatzen lurrin ezagun bat izan? Bai! Ikusten nola gure herriko bertotxo eztan bat ere tentela? Bere oparitxoak, bere erregalitxoak, egunero ordu berean ematen dizkik. Moñoño. Moñoño. Baina egunean 7 aldiz, hombre. Kontxo, noski? Sartzen duena nun baitetik aterain beharko du, ez? Bai. Askar, prestatu izak trasteak, aldatzeko trasteak. Banoa, neska, banoa. Bizkor! Antxo, xe nahi duk, ipurdilarrua erretzea ala xe nahi duk. Askar, moñoño, lasai. Banator, neska, banator. Horantxe. Ala, asilanean. Kontua hundiz, kontua hundiz. Ai, hume honek ematen dizkigu lanak. Txirri bai bikaina eta ederra izan dela gaurko debuluzon. Zoragarria. Bai jauna, eta ze talde geratu da irabazle. Ez da bat ere erreza izan, Mirri. Bai batzuk, bai besteak hain ziren bikainak, hain ziren onak, berdinketa egin dute. Ez du garritzekoa danak artista hundiak baitziren. Euskal Herriko nenak. Orduan ospatzeko, zergatik ez dugu dantza egiten. Dantza! Dantza, ba? Egin desego! Tira! Thank you.